Oraingo honetan grafito bat komentatu nahiko nuke. Grafitoaren erdian emakume bat dago bidean barrena oinez dijoana. Atzean etxe dotore badu eta aurrean beste etxe bat. Bideak aurreko etxe horretara eramaten du. Grafitoak ez du inolako testurik eta Iruña Bereiako eztabaida piztu zenean izen bat jarri zioten grafito horri. La Pasiega, alegia emakume bat pasian. Nunbait, grafito horrek ez du bestelako misteriorik. Grafitua ordea, 3. mendian egina dago, eta 3. mendiak izugarrizko garrantzia zuen Erromako historiaren barruan. Hain zuzen ere, 3. mende horretan jasan zituzten kristauek egundoko persekuzioak. Erromako enperadoreek 10 persekuzio latz burutu zituzten kristauen kontra. 10 horietatik 5 burutu zituzten 3. mende horretan. Eta latzena ere, alegia Diokleziano enperadoreak egina, 3. mendearen bukaeran eta 4. hasieran gertatu zen. Jakina, kristauak galtzeko zorian zeuden, erabat lur jota, etsita. Bere esperantza bakarra zen, berpiztu egingo zirela hil eta gero, eta zerua irabazita zutela. Ataka beltz hortan nola zabaldu bere mezua lau haizetara. Simboloa erabiliz. Simboloa ez baita testu bat, baizik eta irudi bat mezu bati lotua. Adibidez, gaur egun usoa da bakearen simboloa mundu osoan. Katolikoentzat, Espiritu Santuaren simboloa ere bada. Kontu egin, 3. mende horretan 185 ez zekiela irakurtzen. Aldiz, simboloa unibertsala da, alegia denok ulertzen dute hizkuntza ezberdinak hitz eginagatik. Gainera, simboloak irudia den aldetikan azkarrago transmititzen du testuak baino. Eta azkenik, kristauak klandestinitatean biltzen ziren. Alegia ezin zuten bere mezua agerian zabaldu. Horregatik guztiegatik simbologia bat garatu zuten, oso simbologia ugaria eta aberatsa. Beraz, baliteke La Pasiega izeneko grafito horretan agertzen diren irudiak eta bar, kristau simboloak izatea. Orain, posible ere bada simbolorik ez izatea, eta dena gure buruaren edo irudimenaren lana baizik ez izatea. Baina gertatu izan da aurkikuntza bat zalantza guztiak uxatuko dituena. Inglaterrako iparraldean datza erromatarren fuerte baten aztarnategi bat. Aztarnategi horren izena Vindolanda. Vindolandan aurkitu dute kaliz bat erromatarren garaikoa, eta puntu horretan hasten dira hainbat koinzidentzi, kaliz horren eta
Iruña Beleiako La Pasiega grafitoaren artean. Lehenengo koinzidentzia da objektua bera. Bindolandakoa kaliza da, eta La Pasiega kaiku baten zatia, fondoa. Biak ere edalontziak. Alegia, kristauek hasieratik Eukaristian erabiltzen duten objektu printzipala. Bindolandako kalizan irudiak ere badaude, eta antza handia dute La Pasiegako irudiekin. Horren berri zehatza aurkituko duzue Ama eta blogean Miguel Thomson zientzialariak idatziriko artikuluan. Alegia, hainbat irudik koinziditzen badute, Iruña Beleiako eta Inglaterrako ontzietan modu bakar badago koinziditzeko. Eta da, bi kasuetan ere irudiak simbolo unibersalak direla eta ez direla irudi improvisatuak edo persona baten asmakizuna. Hortaz, nahita ez aztertu behar dugu La Pasiega simbologiaren aldetik, eta horri ekingo diogu segidan. Esan bezala, emakumea dijoa etxe batera, eta ateak erdi puntuko arkua du, eta teilatua da kupula bat. Eta bai erdi puntuko arkuak eta bai kupulak zerua simbolizatzen dute zenbait erlijiotan. Eta kristautasunean ere bai. Beraz, ateak simbolizatzen du zeruko atea. Eta teilatuak simbolizatzen du zeruan sartuko direla teilatupean dauden guztien. Hortaz, emakumea dijoan bidea, zerurako bidea da. Etxe horretan, bi gurutze daude fatxadaren ezker eskubiz. Eta jakina, gurutzea da kristauen simbolorik garrantzitsuena. Baina kristauek ez dute beti modu berean irudikatu gurutzea. Adibidez, gaurko katolikoen eta kristau gehienen gurutzea asimetrikoa da. Alegia, goiti bera datorren marra eta trabeskakoak ez dira berdinak. Eta ez dira erdian gurutzatzen. Aldiz, etxe horretako bi gurutzeak guztiz simetrikoak dira. Pertsekuzio garaia eretan kristauak biltzen ziren etxe partikularetan. Beraz, grafitoko etxe hori da kristauen biltokia. Eta koptoen arkitekturan sarritan agertzen dira erdipuntuko arkuak eta kupulak. Are gehiago, gurutze simetrikoari deitu izan zaio antzinako gurutze koptoa. Beraz, pentsatu liteke Iruña Beleiako kristauak koptoak zirela. Etxearen atarian eskubitara zuhaitz bat dago irudikatua. Eta fruta izan oiden esparruan bi zirriborro. Zuhaitza izan daiteke ongiaren eta gaizkiaren zuhaitza, eta bi zirriborro horiek Adan eta Eba frutaren esparruan, alegia jatorrizko bekatuaren simbologia. Esan dezagun, katakunbetan 12 simbolo direla garrantzitsuenak, eta 12 horietako bat zuhaitza dela. Gezi batek lotzen ditu zuhaitza eta etxeko atia. Pentsatu liteke simbologia hauxe dela. Jatorrizko pekatuaren salbazioa etxe horretan
datza. Emakumearen buru gainean, zeruan, azaltzen dira urrenez urren, eguzkia, hegazti bat ube itxurakoa eta tximeleta bat. Eguzkiak simbolizatzen du Jesu Kristo, argiaren iturria delako. Eta ube itxurako hegaztia da, zalantzarik gabe, Feniz hegaztia. Alegia bere errautsetatik jaiotzen den hegazti mitologikoa. Eta katakunbetan 12 simbolo garrantzitsu azaltzen baldin baziren, horietako beste bat Feniz hegaztia zen. Eta azkenik, tximeletak simbolizatzen du arima, alegia hil eta gero irauten duena. Zeruan simboloiek agertzen baldin badira, lurrean agertzen da marra oker bat zeharka. Simboloa dela ez dago dudarik, orain. Zeren simboloa? Agian errekaren simboloa eta beraz bataioaren simboloa? Juan Bautistak errekan bataiatzen bai zituen. Simbolo guzti horiek bai Iruña Beleian eta bai Bindolantan agertzen dira. Baina Josean Rodríguez laguna ohartu da beste gauza batez Iruña Beleiako grafito horretan datorrena. Esan dezadan, Josean Rodríguez dela Jesukristoen jarraitzaileen fede komunitatekoa, protestanten barruan. Joseanek ikusi zuena izan zen emakumeak zintzilik daramana burua dela. Jakina, buru hori ere simbolo edo metafora bada. Adibidez, Greziako artean ezaguna da nola irudikatzen zuten burua modu esageratu batian. Eta koptoen arteak ere joera horri jarraitu zion. Are gehiago, koptoek badituzte zenbait martiriren buruak modu esageratu horretan irudikatuak. Eta noski, martiriak guztiz garrantzitsuak ziren kristautasunaren propagandarako. Tertuliano batek esango zuen, martirien odola da kristau berrien hazi. Badakigu Iruña Beleiatik ez urruti, Kalagorri herrian hain zuzen, beraz, Zaldiz eguntardiko bidean, izan zirela bi martiri, Emeterio eta Zeledonio. Eta biei ere lepo egin zietela, alegia burua moztu. Pentsatu liteke, Iruña Beleian ere bazirela martiriak. Gogora dezagun grafito batek zer dakarren. Neure ama Roman hilta kristiana eta aldamenean gurutziltzatu bat buruz bera. Bistan da, kristiana hitza latinetik hartu zutela. Ta Alicia Satuek esan digunez, kristiana irakurri beharko genuke. R faltatzea errata besterik ez da. Eta C etortzea eta ez CH egilearen maila kultural bajuari dagokio. Beraz, buru esageratu hori izan ziteken Kalagorriko martiria edo Iruña Beleiako martiria. Izan ere, bai Kalagorriko eta bai Iruña Beleiako kristauek harremen handia zuten. Elbirako kontzilioa gertatu zenean, 300 urte garrenean, obispo bera zuten. Jakina, buruarena Joseanen interpretazio personala da. Beste batzuek, bururik gabe, saskia edo gotarra ikusi dute. Eta hori ere
simbologiaren aldetik ikertu beharko genuke. Izan ere, ogia eramaten zuten saskian, elizara bedeinkatu eta eukaristia ospatzeko. Beraz, garrantzia handia dauka erabakitzea burua ala saskia den. Baina hemen dator komeria. Grafitoa diputazioak du gordeta, alegia akusazioak, eta ikerlariek ezin ikertu. Aldiz, museo batean erakusgai egongo balitz, ikerlariek gaurko erramintekin, lupa erraldoi batekin adibidez, erabakiko zuten burua den ala saskia. Saskia izan ala burua, zalantzarik ez dagoena da, emakumea irribarrez dijoala etxe horretara. Eta garai hartako kristau autoreek zioten, kristauek irribarrez egon behar zutela, baita persekuzio garaietan ere, zeren zerua zutela irabazila. La Pasiega da edalontzi bateko fondoa. 8 edo 10 zentimetroko tamainakoa Idoia Filioik esan digunez. Orduan galdera da. Halako ontzi bat erabiliko zuten eguneroko otorduetan, ala bereziki erabiliko zuten kristau bileretan eukaristia ospatzeko. Egin dezagun kontu zer nolako irudiak eta simbologia datorren ontzi horretan. Daukagu etxia, daukagu zuhaitza, daukagu eguzkia, daukagu fenize gaztia, daukagu tximeleta, daukagu martirio saski bat, eta irudi horietanak ez daude nasian, baizik eta erlazionatuta daude, eta konposizio bat osatzen dute artista batek soilik egin dezaken moduan. Beraz, baliteke ontzi hori, kaiku hori, eukaristia ospatzeko erabiltzea bereziki. Arraio pola, ia astu eite zitzaidan detailetxo bat. Uskeria bat besterik ez da. Eta da, Bindolandako kaliza aurkitu zutela, Iruña Bereiako La Pasiega baino urte batzuk beranduago. Hortaz, falsifikatzailea misteriotsua izateaz gain eta artista, profeta ere bada. Harrapazak, behondeiola.